Kaixo, ikasle maitiok, gaurkoan, akzioen ariketak nola egin azaltzeko bideo bat sortu dutzuet. Kasu honetan, konkretuki, kapital zabalkuntzekin lotutako ariketak nola egin jakiteko bideotxo bat da. Vale? Ez da ariketa errezena izango, urtien zier ikusiko duguna, beraz, komenigarri ikusi dut, bideotxo bat itxia azaltzeko. Vale, orduan, hemen zuen Classroomen jarri dut PowerPoint bat hainbat ariketagaz eta hori erabiliko dut pixka eta azaltzeko. Vale, eta ingo dugu PowerPointian datorren 0 ariketa. Vale, hemen ikusten dugun, pantailan ikusten dugun 0 ariketa. Vale, ariketa inoizku. Sozietate anonimo batek, 1.000.000 euroko kapitala du, eta horreko ekitaldietan metatutako 100.000 euroko erreserbak. Sozietatearen kapitala 10.000 akziotan banatuta dago, eta enpresak kapital zabalkuntza egitea erabaki du. 5.000 akzio berri jaukiko ditu pareko presioan edo balio nominalean. Vale, orduan, hemen dago enpresa bat, bier dagoena finantzazioa, bier dago diru ekstra bat, enpresaren gastuei aurre egiteko, makina bat erosteko, edo barku berri bat erosteko, edo bestakize enpresa absorbitzeko, edo analakoa. Edo egoera estrategiko baten, nun ez bautxen inbertsio hori, seguramente bere lehiakideen aurrien atzien geratuko da, eta biero dirua inbertsio horrek itxeko. Hortarako itzen dagoena, akzio berriak lanzatu. Kasu honetan, 5.000 akzio, hor ikusten dugun bezala. Vale. Orduan, lehenengo eta gure erramintxa nagusia itxeko ariketa hau, izango da, hemen izan dekogun taula hau. Hemen dekoguz kontzeptuak eta definizioa eta hemen kalkulua. Ulertzen badugu ondo kontzeptuako txaser dan ez gara galduko. Baina memorizatzen baditugu bakarrik formulak, normala da igual guztioneri zentzu barik ez hartzia eta galtzia edo liatzea. Orduan, fagonaz pausu, ariketa huitzen eta kontzeptuak azaltzen eta argitzen. Delauko aldera itzen duzkuna da, zein da akzioen balio nominala eta kontabilitateko balioa. Bale, nator taulara, kasu honetan txen, nator taulara, eta hemen, balio nominala, Zer da balio nominala? Akzio bakoitzak duen balioa hasierako kapitala jartzen den unean. Enpresa sortzen da momentuen, zenbat diru jartzen da, hori da hasierako kapitala, Ka hori, eta, zenbat akzioetan banatzen dugu? X, orduen, jarri dugun dirua, zati, sortu ditugun akzioak, emango duzku, akzio horren balioa edo presioa, Hori da formula, kapitala, zati, akzio kopurua. Beraz, natorona, Eta hemen, 0 ariketa lehengo galdera. Balio nominala, izan dugu zela, ordo formula, hasierako kapitala, akzio zaharrak, beraz, kasunetan, 1.000.000 da hasierako kapitala, eta akzio zaharren kopurua 10.000 da, beraz, zatiketa egin emoten duzku, 100 euro da akzioen balio nominala. Hor, misteria hondirik ez, Eta gero, bigarren galdera badeko, eta kontabilitateko balioa, hauxe da, zenbat balio da, hone gure hau esan, beste edra batera esan da, kapital zabalkuntza egitera goazen momentu horretan, egin baino justo lehenago, zenbat balio akzio batek. Enpresonen kasuan, hasi zan, 1.000.000 euroko kapital bategaz, baina, urtien poderioz, enpresa hori irabazizak edukitzen fanda, eta irabazien zati bat, azkiri banatu biharrien, enpresan geratu da, erreserba bezala, erreserbak, beraz dugu, hasierako 1.000.000 hori, gehi, beste 100.000 euro, enpresan, irabaziei esker. Beraz, enpresako patrimonizua momentu horretan da, 1.000.000 eta 1.000.000koa, bi hauen batura da. Beraz, kasu honetan, kontabilitate balioa torten bagare taulara, enpresa hori ez dago bolsan, ez duzku muten bolsan dagoen informazioa, beraz, megartzen duzku, bolsan dagoenean edo ez dagoenean ezberdin kalkulatzen dala, hemen ikusten duzuen bezala, beraz, kasu honetan ez dago bolsan, orduen, bolsan ez badau, enbiar duguna, kapitala, gehi, erreserbak, zati akzio kopurua. Orduan, natorren ariketara,
pues hemen ikusten dugu, bai, kontabilitate balioa kasuntan ez dagoen ez burtsan, izango da kapitalak i erreserbak, zati akzio zarrak, 1.000.000, zati 10.000, emoten dozku, kapital zabalkuntza itxerako momentuan, justo egin baino lehen, akzio batek ez dagoela 100 euro balio, baizik eta 110 euro balio dagoela. Hori da kontabilitate balioa. Beraz, handikuntza badau, bai, ikusten duzuen bezala, enpresa sortzen danetik edo kapital zabalkuntza itxendan momentura arte, pues hor, handikuntza bat egonda eta akzioek gehiago balio daue. Bai, kasuntan, 110. Vale, venga, pues lehoko bi galderak, lehoko galdera bintzat erantzun dugu, bai? Vale, ontsi goaz, bigarren galderara. Zenbat akzio berri arpidetu alditu aurrez, 500 akzio dituen akzionista batek. Ze presiotan. Vale, orduan. Hemen, zelan kalkulatzen dut hori taulanetan? Lehenkoetan kalkulatu behar dugu hau, zabalkuntzako proportzioa, bai? Hemen ikusten dugun hori. Vale, eta beraz azaltzen duzku, baina nik azalduko dut zuen. Gauzi da, enpresa batek, bai? Akzioak dituen enpresa batek, kapital zabalkuntza ditzen badau, bai? Aurrez, akzioak dituzten akzionistek, daukie preferentzia edo lehentasuna akzio berri horrek erosteko. Eta preferentzia horreri ditzinako arpidetza eskubidea, bai? Daukie preferentzia bat. Daukie eskubide bat aurrez akzionista dielako. Bale, baina hemen azaltzen duzkunez, bai, akzionista zaharrek akzio berriak arpidetzeko lehentasuna dute, hau da, arpidetza eskubidea, eta bi aukera dituzte, bai? Akzio berriak erostea, edo akzio berriak ez erostea, bale? Orduan, ikusiko dugu sakonago, baina ontxe bertan, galdera dinozku. 500 akzio ditun batek, zenbat alditzu erosi eta ze presioetan, bale? Demagun gura gauzela akzioak erosi. Baina nahi beste erosi aldeuz, ez. Bale, akzio berriak erosten baditzu, bai? Dekoz, alde hon bat eta alde txar bat. Akzio berriak erosten baditzu dagokion proportzioan, bai? Mantenduko dago akzionista horrek lehen enpresaren jabetzan zokon porcentaje bardina, bai? Nik 10.000 akzio bazien, eta nik 500 banitxun, nokon akzioen euneko 5, bai? Berazoin, ni toketan jate zen akzio berriak erosten badotez, mantenduko dut euneko 5 hori, bai? Orduan, zer kalkulatzen dut zenbat akzio berri aldoen erosi 500 akzio ditun horrek? Zato, zabalkuntzako proportzioera, teitzen dut akzio zaharrak, bai? Zati akzio berriak. Orduen, banatorren ona, akzio zaharrak zati akzio berriak itzen dut, bai? 10.000, zati 5.000, eta moten duz da bi, emaitza. Baina emaitza, ojo, ez da bi bakarrik. Hemen gabiz, proportzio bateri buruz. Beraz, bi horrek nahi dago esan, bi akzio zaharreko akzio berri bat erosi aldabela. Beraz, 500 akzio zahar daukon pertsona batek, bai, bi akzio zaharreko berri bat erosi albadeu, 500 zati bi aldauz erosi 250 akzio berri. Erosi edo arpidetu. Horia inaldabena, bai? Horia bere arpidetza eskubidea, 250 akzio erostea, bai? Erabakitzen badau erostea, kasunetan bezala, ze presioetan ingo dau, zema pageko deu, pues esan dugu, 250 akzio erosi alditzu berrizek, ze presioetan, bagatoz, kasunetan galdera dino. Ariketa dino. 5.000 akzio berri jaulkiko ditu, pareko presioan edo balio nominalean. Eta guk balio nominala kalkulatu dugu, bai? Hemen, ikusi dugu, zala 100. Beraz, bai? Hemen, 250 akzio bider balio nominalaren presioa dala 100, akzionista horre pagai berko bazen 25.000 euro, bai? Bere 250 akzio berri horrek arpidetzeko edo erosteko. Bai? Hori ditzateke erantzuna. Bueno, oinarte, ez dakit, ministerio ondirik ez dau, bai? Dau presio bat, dau berak erosen lauen kopuru minimo bat, bai? O maksimo bat barkatu, lehen zaukon porcentaje hori, bai? Enpresaren jabetza portzentai hori mantentzeko, eta, pues, akzioak bider presio hori, emoten duzku 25.000.